Kaixo lagunok, arratzaldeon Euskal Herria, eta ongi torri txurine sasoi honean saiora. Arratzaldeon Jaione Marizkuruna. Berdin Zigorriturri eta... Zer moduz gaude? Earki... Bai, esperimentatzeko prest. Bai, neria gaurkoa unekoen esperimentua da, errezeta hau gogoan eukan egiteko. Eta, bueno, iritsi da eguna, eta azkenean txorienen ogia egingo dugu. Ogia holan askarra saltzeko izango da ogi ore bat lurrunetan egosten dana. Hemen daukagu lurrungailua prest, ura azpian, besterik ez, eta ja ikusten da sortzen nahi dana. Zerekin beteko dugun, hau ogitarteko antzeko bat, komekoko zantzeko bat, ogitarteko bat ingo dugu, eta bete ingo duna da barazki batzuk salteatuko ditugu, kipula, porrua, eta gero botako dugu ontze aldera, jengibre pixkat, lima pixkat, pipermina, berakatza. Begia hundia ekarri dut, begia hundia ahora sartzeko mokadutan moztuko du, xerratxotan. Eta gero ingo duguna salteatu pixka bat dena, eta flanbeatu ingo du. Baiar pixkatekin flanbeatu, eta listo, hori alde batea hori izango da betegarria. Betegarri hori jungo da horre komekoko sortan holan sartut da, eta gero holako mahonesa beltz bat ingo du. Hortarako, erabiliko da arrautza, berakatza tal bat, ospin pixka bat, gero tinta, txipiroien tinta, eta ospin pixka bat. Hori dena arrotu, eta listo. Eta denbora ematen badigu, nik uste duela baiaz, sorpresa. Baina sorpresa, itzlarritan, hau mundu guztiak gustatzen zaien horietakoa, bizio. Vale. Bizio, Mariazko horrena, bai. Bueno, orduan, venga, horra iritsi nahi dugunez, lanian hasiko da. Lehenengo hemen hastuko ditugu osagai lehorrak, direla, irina normala, legami freskoa, azukrea, eta gatza. Eta gero, hemen ez dugu olako aurreko fermentu bat, ez du aktibatuko legamiero. Hasidatik denan hasi, eta ero likidoak. Esnea, ura, eta hemen daukagu ekilore olioa. Hoien hasi, eta lantzen hasiko gara, eskuetatik itxatzi arte, eta hartu, katilu batean sartuko dugu, eta horretziko dugu, ordu bete zero pausatzen, dekusiko zuen nola, biderkatuko den bere volumena, eta herria joangoa betegarriarekin, eta lan gehiagoarekin. Hori esan da, zuben ditxo batein, eta listo. Bai. Esan. Ni pixkat gauzek zuzenduko nizkizuke hasteko, zuzendu baino gehiago iradokizun bat. Komekokosa ez baina hau izango litzateke honako diru zorro, bai? Txampon zorro baten antzekoa, monedero. Klik irikitzen denoetakoa, monedero baten antzekoa. Eta hori izaten da barru beten, edo zer gauza sartu diezaiokegun orea edo gira. Errezeta idatzi nuen momentuan, itxura ematen zaio horrena, diru zorrona, arrazoia dut. Enekin nola jarri, eta aurrera etorri zitzaidana, komekoko eta zen, komekoko itxura emango dugu, papel artean jarri eta listo. Baina bello, diru zorrona... Txampon zorroitakoa. Hola, gogoratzen duzuela, klak irikitzen zonoitakoa. Atxotegi, parkatu, hemen euskerako zaieko, parkatu komekoko jartzearen, diru zorroa. Eskerrik asko, Jaione. Txampon zorra. Baina, bueno. Hori argituta. Hori argituta, hemen aipatu behar, ekialderantzera ematen gaituela errezeta honekin Zigorrek zehazki Asia ingurura. Eta bertan bai gosaritarako edo bai olako kaleko jaki bezala, janten den, tipikotako bada esateko ez. Eta hoi Zigorriken nahi den ore honi zehazki deitzen zaio mantou. Bai, eta da, oso leuna, ez, horren leun bat geldituko da, eta horren oinarri edo die horko osagaioik, eta batzutan esnean ordez ospina ere gehitzen da. Besteak beste. Zer gehiago kontatzeko, Zigorrek aipatu bezala lurrunetan egiten da, eta batzuk esaten du, horregatik edo, harinagoa dela, kaloria urriagokoa dela, eta bar. Gauza da, ni enintzateke hortik joango. Ez daukazetzurik hortik, ez? Gauza da, hau bai gomendatzen dela, eta ohar garrantzitsua da beroan jatea. Hau da, behin ogi hau ozten denean, arrotasun hori galdu itendo, eta hortaz aparte, bada jendea, behin lurrunetan egozi ondoren, frijitu itenduna oliotan, hor bai daukeia kaloria, puntxoitako bat. Baina bestela, labea beti askotan aipatu izan, garbi jateko toki bat ere labea bada, eta haragi bat ero, olioa ere mote zaio, baina ogia normalean, nik uste honengati dela, frigitzekoan gatik, ze behin frigitutakoan, olako txinatar jatetxetan eta zerbitzatzen duen ogi frigitua, txinatar ogi frigitua litzateke. Bai, hau normalean bero mantentzen dute olako estufa antzeko batzuetan, eta hortik hartu, eta
ni bufetean da ikusi izan dut eta betetzen jotez da, berua mantentzen dute. Hoi da. Eta, bueno, ostu hartu alda, berrera bilpen aiteko, frigitu inalko zen. Hoi da. Bueno, edo beste testura bat emateko, bai. Gaina, ogi jateko garaien ere gozoak izatei, hori ere bitxi izaten da. Azukrea desente da, biko jarakada bota dizkio azukreanak, orduan, bueno, badoka gozoa bada. Hau da, bada, olako, eta esneakin eta gehiago gogoratzen dugu pixkat, hot dogetan, da, olako, hamburguesa olako antzerako osagaiak eta ditu. Baina lurrunetan inda ez dauke geruzarik, kanpoko geruza hori, baina frigituta bai egiten zaio pelikula bat, nahiko, bueno, bitxia. Nire ekitek esango leuken moduen, hori gaixuen ogixera, zuri, hori esaten zen, gazta freskoa, burgozkoa ditzen dionako, inoiz hori, gazta hori eraman etxea eta hori gaixuen dako da, nire osasuntzu dekarri nire idiatzabal gazta. Bueno, hemen, hartu dizkidute osagai guztiak, eta oin, maia, bai, irin pixatekin, zikindu, eta oin, nian, pixkate. Ariketak egin, hemen dantzen, eta pixkanaka ikusiko du nola askatzen jungo dan gure atzaparretatik, eta hori izango da puntua, gero trapu batekin estali, eta nola biderkatzen den ikusteko. Bueno, nik begi handia aurkeztuko dizuet. Bere izen zientifikoa kasu honetan molusku cefalopodo decapodo. Begi handiuz, ez da? Begi handiuz ez, baina, bueno, honek ematen du izena abizenak, ez? Imaginatzezu hau erregistrara joan eta izena, eta bai, molusku cefalopodo decapodo. Abizena? Etxoin, ez hori dena, helbidea itxasakonera 20, Kantauri. Adina 2 urte. Gutxi gora bera, hori izango litzeteke bere aurkezpen txartela, baina bueno, gutxi gora bera zergatik, bai. Egi esan moluskue da, cefalopodoa da, hau da, ornogabea da, eta dekapodoa da, horrek esan nahi edo, ditula besteak beste 8 beso, eta 2 garro, 2 tentakulu. Bai. Hori alde batetik, eta gero bere bizitxaropena 2 eta 5 urte bitartekoa da, eta bere esan genezake habitata edo nun bizi den esateko itxasertzetik oso gertu, eta sakonera, bueno, hor 15-600 metro. Bitxikeria bat dauke honek, ni politxe iduritzen zait, eta da berez dena aprobetxatzen dela edo digestioa itxedeko dena digeritu ditxekela, ez? Batipat arrain batek beste aiaten duen badakizo. Orduan, baleak, onako begi handi jaten dituenen, parte txiki bat uzten du digeritu gabe. Mokoa. Eta antza, bueno, hola balek harrapatu izan dituenen edo eizatu esaten da, eizatu izan dituenen urdaien, honako moko oitakoak asko harrapatu, bildu izan du omen ditue, beraien urdaietan. Ez dakizurentzako, bueno, guk garbitu eta karri lehen garbitu dugu, baina, bueno, txipiroiak eta hau edanak daukatena da, hor erdian, hanka guztien erdian, hor ahoa beraiena, eta da, loroan, ero, ez? Ni hoxe esaten ninduan, loro baten mokoan antzekoa. Berdina, bai, itxura horrena dauka. Hori berdina da. Bueno, kasu honetan, begi handia hemen Kantauri itxaso aldean behintzat udapartean arrantzatzen da, eta gero esan genezake iparralderantz joan da, bai udazkenetik, negu aldera edo. Beraz, bueno, nik uste ja berexen, bai. Normalean egia esan, hau beti, labean, golpe bat, plantxan, gero, eta ikusiko duzu, guk hemen, azkar-azkarrengo, buelta pare bat emango izkio, eta ez da asko kozinatu behar, bueno, txipireian da bezala, ze hori epakizu, daukate 2 puntu. Azkar-azkar, luze, ze tartean erdian geratzen bazara, horre, txikuloso geratzeko arriskoa. Nik aukenan, eta begi handia bai izaten da, normalean horan, eitze zaizkio, honi bezala, magretari bezala hola marra batzuk, eta plantxan oso politia geratzen da. Hori gero, holako ospinolio bero batekin, tomate ospinolio bero batekin oso goxua geratzen da aurkeztuta. Eta adibidez, bai begi handiak edo txipiroiak kozinatzeko 2 pausu ditun bezala, adibidez, ore horrek zenbat ditu. 1, 2, 10 minutu eman da eman, txikloso gelditu daiteke bai ez? Oin, ikusten oso askatzen nahi izan da eskuetatik. Oin hartuko katilu bat, betiten du moduan olioakin utziko du ordu bete, gero hemendik 4 atalatako ditu, 4-5 atal, moztuko du, lusatuko du, emango dio diru zorro itxura, eta labeko paperakin bilduta, ikusiko jarriko ditugu,
eta hor, beste ordu erdiko, beste pausatxo, itxoinaldi bat emango dut, eta hor berriro, hasingo da. Eta orduan gero ja, bai jarriko dut, eta lurrunetan, 10-15 minutuan egiten den, ogi bat, askar egiten da, Eta, bueno, olako gailu bat etxien ez daukazuen entzako, gailu hau daukazue, hau da klasiko handi bat, hau jartzen duzue, ura azpian lapiko batean, hau barruan, ogiak hemen jarri, tapa jarri, eta listo, eta gero, betikoa, irestontzi bat hartu, hau, jarri, hor, tapa garainean, da, bueno, lurruna asko ies egiten du, baina baitzat aukera bada, olako gailurik etxien ez daukazu entzako, eta olako bat gehiena badaukazue, ero bestela esgrimako olako maskari hau. Baita. Nikolai ikusi, aurten inauteritan bat ikusi nuen mozarrotuta horrela esgrimakoa. Eta zehaman olako parrakura horrek emantezu. Jainkoak orgoiti behiratuta ze Kristo pentsatzen ote do? Hemen honak gora bera behiratuta, laino besteik ez du ikusiko, hazik azpin, orduan lasai. Guri eskaitu ikusiko gai, Bida, lehenkoan uste esaten zinula ez, jainkoa nola irudikatzen zen begi batekin bidu gain, begi handia daukegun honekin. Badakizue begi hori ez, esaten zaiona, txuleta hemen dauket, providentziaren begia edo dena ikusten duen begia ez. Hori dolaretan eta azaltzen den olako ikur bada, eta honen historia atzerantz joan da. Horiek ez da olako talden batekin zein zen. Nik ez nioke kaso Illuminatiak dira. Neko Illuminatiak. Berdin dio, gauze da, erligio ez erligio, berdin dio, gauze da. Galdera bat zuretzako. Bota! Dena ikusteko ahalmena izango bazenu, zer gustatuko litzaizuke ikuste, adibidez, loteria zenbakia zein den, bihar seguraldingo dun, aste santun seguraldingo dun, Portugalen adibidez. Eguraldianak ez nahu larritzen, ze euskal metekoa dauzkagu eta horren beti asmatzen dute. Alde hortatik ez daukat inungo arazoi. Loteria netzan gaizkia hongo, bai, loteria berstetokatuko zaigun, eta aurrera hoen itzen, horrekin janeikua, ze gero euskalo, jendia zago, ez nik, nola izango naizen, edo holak horrek gauzak ez ditu jakin nahi nik. Ubez. Basikoa esaten dena. Oso. Nahikua, ni bakizu, bizitza oso simplea da, ez da, beste komplikatu behar bizitza. Bida, meteorologian edo eguraldien edo bea aditu izan zintzezke, zergatik ez? Ez? Horrekin egia da, beti asmatuko banuke, uneko eunean, hilabeteko aurrerapenakin, seguro hene kontratuko, horbe diru egin. Zuk adibidez, izketarako edo ez daukezu inungo zailtasunik, ez zure doainetako bat hori da, itzjarioa edo bapatekoa, eta hori baino, askotan gertatzen da, izketan nondik hasi ez ezagun batekin, edo aspaldin ikusi ez dezun batekin, edo familiako batekin, agian, zera bat itxizuna, edo ez, pixkat. Eta guraldita zitzen behar da, ez? Hoi da, hola esaten dena, mano de santo. Hori lehen igogailuan izaten zen, oin igogailuan, irekitzen da zuen parean bizilaguna bada, ezin zaren ez hartu, horren azuik ez dago bizilagunakin. Musukoakin eta bai. Gurean gure igogailuan jartzen du, espada, bai, familikoekin bakarrik, eta ez hartzeko orduan. Earrain dizue, zuk denatako itzitzeko baukezula, baina esan dagoa. Ez pentsa, ni horri goian juten eta lehen bizilagunek juten izenien, da, haupa, da... Esteri gabe. Segi esan duruan, hace buen tiempo, sí. Ikusten, eguraldia. Hori bere egatatzen dut tema, baina nik esan, klasiko handi bada, klasiko da, eguraldiana klasiko handi bada. Eta garrantzitsua. Oso. Jaione, hau, listo, txak. Hau pausatzen utziko dut, eta gero, hoi juguna izanana, barazki guztiak geroko prestu duzten. Ordan, behar ditu dana momentuan moztuta izatea, baratxuria, pipermina, kipula, porrua, begia handia eta dana, ze gero, bai izango dela, ja dana prest ditugunean, eta hau egosten daukagunean, salteatu askar bat, denak askar, eta listo, ezin da bat kipula utzi egiten, da ero, ez, dena bat. Orduan hoi, Mission Plus. Hau da, horreatzen jungo da. Earki? Egoa izatea du lata. Bai, uxe. Eurik egin gara galdo. Ez dakit. Erropa zintzilek utzi ikuso? Ez, bitu. Eguraldia ikusi hemen, ETV-en, eta horreti izango da. ETV-ko audientzia hobenak eguraldiak ematen du. Hombre, Andonik ere tiroia badauka. Andonik, eta egia esan...
Aizu, eguraldi gizonak eta emakumek ditu gure ingurun, eta profesionalak eta adituk, eta ez bakarri telebistan, baita irratian, eta aldizkaritan, eta bestelako edabidetan ere. Eta gero badau beste sail bat edo esaten dena pixkat gaur egun pixkat esango genezake tendentzia dena edo ez, olako korronte bat berri baten murgildu dena da meteorologo zale afizionatu blogari elkarte webgune eta tarik ugari daudela meteorologiakin murgilduta era bat, baina kolektibo bat apartu zen da. Eta kolektibo hau da, belauneko minekin eguraldin aldaketa nabarmentzen duna edo nabaretzen duna. Noizko hau eria hotxa eman eta hitza eman? Nik horre beti entzun izan ditut. Zenbat aldiz hartu eta ez da zeinekin zen, osaba gero eta gerriko minekin, aldaketa da, txaka. Asmatu itxez, Bai, baina ez da bakarrik gerritatik edo belauna edo bada beste kolektibo bat ere eta haueri ere zaien zuten eta adibidez ume txikik. Ume txikik arropuzten dienen inungo arrazoirik gabe bapaten algaraka daudenen eta ordu bat, 2 ordu, 3 ordu, zesaten da, biharko elurre, 1 metrota, gaina. Jopelas, bai. Bai, edo nerabe bat bapaten hasten dela bere logela txukuntzen, edo besarkada bat ematea tortzen zaizola, biharko elurre. Eta lenguan beste hau txukuntzen atzean utzi ankaro. Bero horan, hanboto puntan horan elurra batzala. Eta txindoki punten, bai. Bale, esaten nuen, nik agarro izatea. Olakotan, batei ematen dionen hola, ramalasoa esaten dana. Bai, elurre. Eta gaina asmatu ezakezu, zenbateko ematen dion, esan dezakezu, 1 metro da, 200, 300. Ostras, lemuneko izan zan, hemendik aterkiak inateatzeko modukoa, Izkurrena. Bueno, kipula xerratan, porrua xerratan, berakatza xerratan, pipermina nahi duzuena, bai ero ez, baina nik ere sartu ingo diot, jengibre ere zuritu ingo dugu, eta hori gero momentuan berrinduko diogu, eta limaren azala eta zuku arabiliko dugu, ordan, toke bixi bat emateko. Eta hau, ogitartekoa bezalakoa da, orduan, badakizue, betegarria nahi duzuena, gu begiandiak inindugu moduan, osai hauekin, oi asko papar batero hartu, hemen salteatu dezakegu, ero barazkia bakarrik, ero seitanarekin erolakoak ere oso usua eratzen dira. Aukerak, nahi ituzuen. Bai, gutxo gara, bera. 2000ka. Bueno, eguraldi begiratzeko bezala, azken finen hemen aipatu ditu batzu, baino jopelas, etxe batzutan eta ikusten dionlako figuratxo haue, Portugalko oiarra, bai, da, Barceloseko oiarra hauek, kolorez aldatzeienak, bueno, gehiago esango izot. Hauek, gaina 9 tonalidade ezberdinetako egatxak, egizan kolorez aldatzen zaizkiona di egatxak. Eta zenbat eta ezetasun gutxiago, ordun da urdinago. Zenbat eta ezetasun gehiago, arroxago. Ordun, gero daude hor, 9 tonalidade edo 9 kolore ezberdin, nik horrezakila, ez dakit nola izango litzeken antzematea, benetan elurra datorren, eurie datorren, negoa datorren, altizikloia datorren, ni hor ez dakit. Bueno, nik nire mendian ibiltzen den jenteari aldera bota, daude gaur egun erlojuak eta barometroa eta daukatenak eta ez da 700 euro eta ordaintzen ditu jentiak, ez dakite funtzioan erenak ez dakite. Une barometroa eta segura aldi merdu, ez dakit baina oin 6 eta laurden dira. Hola. Osa, ibiltzen dituztena pulsazioak, distantzia, eta ez baina dauzkate 10.000 eta honekin ez da izan. Eta nik egizan, impresioa egia zen altua dago eta orduan agian ez da izan. Nik, euskalmet. Irratian, berdin da. Eta listo, ez da? Listo. Funtzionatzen dunak, beti funtzionatu duna. Funtziona. Eta oin aldatzen eskala ziko, oin adin batetik aurrera. Eskala aldatzen ziko. Berdia ere pixka sartu ingo dio, beldur gabe, Ez dugu beldurrik izan behar. Eta barazkiak hauek harritu da moduan, azenarioa sartu aldi dugu, perretxiko batzuk oso ondo geratuko ziren hemen. Otutzen zaizuena, eskura daukazuena. Oman esku pixkat, ola pixkat, onako gazta birrintzeko hortan kuskus bezala indata. Baina horren oiturek ez daukago, baina hemen azalorean enborrak eta azalorean tronkotxak eta erdian geratzen dienak, horiek ere zuritu pixkat, eta holan xerratan mostea badao, eta horiek salteatuta ere oso goxo batzen dira. Toke potentea emango diote, baina erra da. Guk hemen, bana baleko guretzako. Berakatzakin berdina eta ero,
jungo naiz gure begi handiei ere, boixe, ingo gana makiltxotan. Gero azkenean kontutan izan, koska inberdeola, eta ez dugula nahi hori zintzilikari batero. Hau sartzeko tamainakua, gero. Gustuko ditu. Ongi, da, Portugaldarri funtzionatzen diena, azken finean oiarran ikurra da. Berez, figuratxo hori beste bertsio bat dauke, horrek beste bertsio bat dauke, eta kasu honetan da beltza. Eta esango duzu zergatik oiarra, Portugaldarren ikur. Zergatik oiarra Bueno, jaionen? historioa da, batzen. Bai. Kontatu guzu. Eta mirari bat. Iepala, a ber, Oxepala. geldi horre, eseri, hartu krispetak eta freskagarriak eta ana. Bota, Bueno, Bartelos, Portugalko, oain gaur egun behintzat hiri bada, baina, garai batean edo antzina behintzat herri txiki bat zen. Eta garai hartan, antza, bertan, olako krimen edo hilketa, nahiko itxusi bat gertatu omen zen, eta herri guztia aztoratuta eta kezkatuta beldurrez gelditu omen zen. Orduan, beldur hori baretu nahian edo, hiltzaia harrapatu nahi izan zen, baina ez zuen inundik inora ere atzematen. Behartzuen behartzuen, esaten dena erderaz kabeza de turko, esaten dena behartzuen, eta momentu hor hartan... Kolombo behar zuten, are gaurkituko zuen zeitu norra izan zen. Eta zein harrapatu zein sartu zuten? Ziria zein sartu zuten kasu hontan? Handik pasaeran zen Galiziar erromes bati, pasaeran, esan zuen bitu. Hau xezatuko dugu, herri pixkat baretzeko, eta hala behintzat, epaituzun urkara. Urkatzea, eriotz zigorra hori jarri zioten, eta honek azken borondate donaia bezala eskatuzun epaiaken hitzeita izu. Nahi hau jarri jozu, baina ni ez naiz, hiltzailea, eta errugabea naiz, eta nik epaiaken hitzei nahi dut bat. Epaian omentzion, oiarra labetik atera berri erretako bat jateko prest. Bitu ze eszena, bat, oiarra jatea eta besta... Oiarra jatea, Gauze da esan ziola Galiziarronek, ni urkatzen naiz zuenean errugabea baldiman naiz, oiarra horrek kukurrukoa joko du. Eta hala izan zen. Urkatzen hasi eta bapatean oiarra erretako altxa omentzen da kukurruka hasi omentzen. Erretako oiarra? Bai, gauza da orduan epailea ziztu baten saltatuta joan zela Galiziarra hartzea eta sokak onako korapilo bat txarto zeuken eta orduan etzen ezer gertatu. Azkenen mirarie eta esan liteke zoriak olako oparik eman zituen. Hemos nacido para ver, once. Hola da historia, Gauze da azkenen Galiziarra bueltatu zela herri hortara Bartelosea eta eskatu zula gurutze batera ikitzea eta hortik oiarrana. Nik hau prest daukat. Falta zaigu gure orea altzatzea. Prest dagoenean, entorriko gara, hau pixka jasoko dugu, luzatzera eta baita begia hundi eta segero sorpresa dukadana inin behar dugu bai. Venga. Txorineko ikusentzuleok, bueltan gara, eta ni beti esaten dudala, ni arrotzaile pixkatolan sartu da zidaten txikitan. Dios. Dixo ingo nintzen. Arrotzaile, ai ama. Bai, arrotzailea sartu zidaten, baina... Legamia. Hori da, baina hasi beharren ni nire autoestimua egozuten. Txiki giratu nintzen ni, baina... Gure orea, ikusten ze esponjoso eta ze goxo geratu dan, oen pixkat gazak enduko dugu, landuko du pixkat, eta hemendik lau atal atalako ditu. Atal bakoitza luze zabalduko dugu, eta hemen daukagu labeko papera. Hor irekiko du, eta emango dugu diru zorro itxura honi. Eta gero, utziko dugu beste ordu erditxoko pauso aldi bat, eta ero egoste saltuko ditugu hemen barruan. Listo. Badakizu ogia esne kondentsatuarekin jaten dueni badela, bere horretan. Orduan gero ingo dudana gustatuko zaila. Eta hartu du hau eta... Bere horretan. Orduan nik pentsatzet hau olaixen bere horretan eztikine ona egongo dela, ez? Ezti on batekin. Baita ere. Baita ere, baina, ezti ona eskuratzeko ere oain, kinkalarrin gaude zigor. Jarraitzen du kinkalarren, zeia. Urtatzu maski oin, zein arrazoia? Arrazoia oain da, ezagitu hartu zaten, baina supermerkatutako linealetatik Txina jatorriko ezti guztiet desagertu inda. Eta bapaten, Europarra jartzen du, edo Espainiarra jartzen du, edo, bakoitza bere herrialdeko, baina Europandi dagokio nortan behintzat. Gauze da horren atzen iruzurra handi bada hola,
eta ez dela posible hori hola, zeren eta iazko datun arabera behintzat, Asia izan zen ezti importatzailerik nagusiena, eta zehatz-mehatz 4.209 tonelada ezti importatu zituen Europarantz. Orduan, esaten da, bueno, hanbeste ezti zertarako eta zergatik. Eta bertako erlezainak eta ezti ekoizleek aldiz, salatzen duena da, azken finean, bertako erostune ez jakin baten da ona, edo behintzat gezurra handi baten atze hortan ez dakila zein den egi, pixkat erostera goazenen Espainiarra jartzen dula eta uste dula ala dela, baina gauze da, araudin arabera, komunitaten araudin arabera, jarraitu ezaket? Gero salduko du, aiken noa, baina gero salduko du, bukatzen zuenean esan. Bueno, esan bezala, araudin arabera, bertakoa 50% gora baldin bada, bertakoa bezala jarri daiteke, hau da, Espainiarra imaginatu. Poto batean, 50% bada, eta bestea kanpoko eta bestea 59, bai? Bai. Orduan, diluzio horren arabera, jarri daiteke, edo etiketatu daiteke, adibidez, Espainiarra bezala. Hori horreaino esan dezakegu jopelas, baina jopelas hori areagotu iten da zenen eta bigarren diluzionetatik, 51-49 den honetatik, proportzio hauetan dagoenatik, indezakegu beste 51 atera, 49 kanpoko sartu eta bigarren badaukegu eta gaina Espainiarra jarri dezaiokete, araudiaren arabera. Eta horrela, esan dezake azken finean, jarraitzen duela kanpoko hartzen. Zenbateko portzentaian dao bertakoa. Hori ezti homeopatikoa da. Hori da, diluitu da erabat. Horronena, bagizue, Euskal Herrian kalitatezkoa, K kalitatearekin, zigiluarekin estia badaukagu, bertakoa dana, bertako esti ekoizleek ekoiztua, eta horrekin, ez dago, estrampa, eskartoirek. Ez azken finen, hori, ez luke behar behintzat mozorrotuta, eta bestela, 100% edo behintzat, bilatu. Baina behintzat jarri zerbait, ez? Hori da. Jarri behar lukea, kanpo, bai. Dena, azken finen hori ere mantxo doan gauze bada, eta zehaztuko da, baina, favorez, hori duzuenak ezin, eta hemengoa, bultzatu, eta sustatu. Bai, gutxiago, baina kalidade hobiagoa. Bai. Hori presionen abarituko da. Bueno, luzatu dut, ikusi duzu ez, diru zorroa, orduan gero papera jartzen dugu, gabeko papera, eta erdian, zegero horrela bere hortan, oin utziko dugu pausatzen, beste ordu erdi, eta horrela bere hortan, sartuko dugu, ja, hasi zaigunean berriro, gure, lurrunetako gailu hontan. Baina honek ez dago, pixka luzatu, ogi paperakin jarri, eta listo. Nik hor ikusi ditut, badaude errezeta batzutan, non erdiko papera ez dioten jartzen, baina hor, nik uste dut, papera jartzia ez itxasteko, eta itxatzi, nik uste dut hor itxatzi iten, dara seguru. Itxasten bada gero labanakin edo iriki beharrez. Bai, hori da, eta honekin ja, bere hortan, ez dakit dena pitu, hori ez dut ikusi, ogia inda ez da saltzen, ez? Bai. Bai, ikusi zu? Eta izoztuta ere, bai. Eta izoztutakoa desizozteko jarraibide batzuk ere badaude. Eta ja egosita dago? Bai. Pitu, hori nekien. Bai, gaina hori saltxatzen ibili naiz, ikusteko ea nondik doan guzti hau, eta zen merkatu da honortik gauzek erreste aldea, ez? Guzti, prozesu hau. Saltatu edo saiestu nahi duen antzako, eta antza izoztutakoa badau, eta mikroinla den, hemen baten iten da, desizoztu edo, bai. Baina, beti esaten duguna, aukeran, etxean indako bezalakorik ez dago, eta hor, prozesu guztia kontrola osagaiena eta guk daramagu guak zer sartzen digun, eta egiten duen ilusioa, gainera. Eta ez hori bakarrik, tamainua, zeren eta baoak berez txikigoa di, baina zigor hemen eskuzabala da, eta hemen, holako txampon zorroa ikusi zelakoa indun. Hemen dirua barra-barra sartzeko moduko, Bale, hauek, egin da, trapu bat, berriro ere, gainetik, eta beste ordu erdi, pausatzera, eta prozedura hori, dagoeneko hemen, aurreratuta, ja izan dugu, ordu erdiz hemen, gure ogiak, eta hauek uste dituzu, ja, nola pixka puztu dien. Orduan, oin, lurrun gailua, tope jarri, eta honek bi
bi geruzero dauzka, bakoitzean bat jarriko dut, bi jarriko ditut, eta hor, egosiko ditu, gure, ogiak, esan dakoa, 10 minutuan ero gutxi gara, bat. Binaka sartzie, besteagoien. Ze ustezu. Neurrian jaten dutenek, behar dute tamainako gailua. Hortik baiezkoa esatizue. Solan da. Vale, hau ja, martxan daukagula, denbora sartuko diot. 12, txiko iziot, tamainan behan dixo badie. Hau, ja, lurruntzen, hor, tope daukaguna, pixka jetxi. Eta zubizian, uoka, eta uokean bakizutena, zubizian iten dela, tope. Hau, jaso pixkat, egurra uokari, egurra beldur gabe, olio txorrota da bat. Eta martzen. Egia esan, eurek ekilore olioa erabiltzen dute, baina ni oliba salia zen naiz. Nik aukeran oliba nahi dago. Hor, bakoitzak nahi duena. Ero alduena. Oida, alduna. Aurreko baten ikusi nuen olako Asiako sukalde eskola bateko irudi bat, bideo bat kasu hontan, eta zeuden olako zu hauek, huekoeko hori da, eta olako zartagikin antzeuden sukalde gai guztik, baina bitxie da, zartagien ola, dauka olako joku bat daukate. Eskumuturreko, gero hemen beste bitxaderakin, ikusgarri ezen, hilarak. Olako supile eta antxen denak. Eskumuturreko joku hori hartzen. Taloak egiten bezala gu. Ez daukate eureku daukagun esku hori taloak egiteko. Bakotzak berea, jaione. Auskalo. Guk nik ez, baina hor talotan ibiltzen diena, bai, biltzat. Bakotzak berea, Eure jarriko bain itxun nortan. Bakipula. Bertara. Txiko, pare bat minutu eta ero porrua. Bertara. Apa! Erdik, niko parrearria, hori egiten duten holan, baina txotxotxota eta gero zu edana, eta oso espektakula. Egia esan, telebistarako ona da. Bai. Sagardotegin baten olako zu ikusitan hau, eta horrek bai daukela potentzia eta Nik uste torre, nahi izan ezkero, seguro lan kutsilluak eta gero forma moteko ero gurtu. Ez, kasu honetan bakaiu tortillak iteko amen baten esaten dena. Zubizian. Xamurra. Bai. Guk hau bakarriak ibai, asko jota, besterik ez dakik baita. Afizionatu batzu gara, sentitzen du. Zein bai. Porrue. Barrura. Jak. Eta woka ez daukanak etxean rezeta hau ezin duen, gogoratu, woka nahi tare ezko da. Eman baliabiden bat gizona. Ez, beti esaten duena. Sartaia betikoa baldin baukazue berdin ina alda. Egia ez, rezeta batzu, ikuste ditu beti, eta wokean eta zubizian, azkenean wokean da zubizian eitea eta hori. Baina sartain normal batean hau berdin ina alduzu. Ez daukazu inungo problemik. Gero ere esaten da hor beroak hola egiten dula, ez? Baina hor zua behar da. Ni hortan bakizu, induzioa dan aldetik, beroa nik uste azpiti jute zaila bakarrik. Eta ez da egite hemen, sartai honetan egin, zabal batean egin asko aldatuko zen. Nik aukera gaina igual, segun zertako den, segun zein neurritan da, zabala nahi hau. Baina, bien bitartean, erre usten da bitartean, ingo dena da, maonez abeltza. Denborak aurreratzen, jumar gara, honi falta zaizkio. Ostra, usaindo jaione, bizu zeu zaieko zua. Iriki dezaket? Ez. Hori da galdera, iriki dezaket? Ez, hartu duruna da. Ederra. Hau ez da Pretty Womaneko eszena hori bezala, koiaren olako kaxakin dijoala irikitza eta izten diola? Ez? Guain esan, Pretty Woman pelikula ez duzula ikusi. Pretty Woman pelikula, behin baino gehiagotan ikusi dut, eta baina estena horreta zen gogoratzen. Eta gogoratzen, epikoa da. Eta, bertako soinekoa bezala, eta bertako hainbat eta hainbat beste estena bezala. Eta zeiten dio?
Bueno, honako koiare garesti bat oparitzen dio. Baina, bueno, Pretty Woman ekarri nahi nun hemen hizketa gai gisa, zeren eta, bueno, arestian edo urte muga izan do, ez dakit urte muga edo amarkada, pasada bat, bai. Hortxe, 80ekoa da, pasaden mendeko 80ekoa, eta zehazki estatu batutan behintzat, martxo amaieran edo estrenatu zen. Eta, bueno, esan dakoa, munduko pelikula ikusienetakoa da. Baina, bueno. Olako alioli beltz bat egingo dugu. Venga, puntatxoa bakarri gotako jaian. Holan, neurria, txak, erdiakin nahikoa dugu, bale? Gero, esan dakoa, tinta, kutxorera olako sobretxo bat. Hau barrura. Sobretxo bat, hau da, erositakoa, zeren eta hemen aipatu genuen, berari eskuratutakoa, kasu honetan begia hundiri eskuratutakoa ez. Arrautza bat, ostin pixka bat. Eta olioa txorrota bat oindixi botako dio. Eta botako ditu gana da, begia hundiakona. Tapa. Eta honi ere, ari da, gorritzen pixkanaka. Eta honi, hau zu bizian, Eta gatz pixka bat. Hemen gatza bota beharrean, soja pixka bota aldio zuen, nahi zen ezkero, eta baina hasiko gara, irabiatzen. Apeina hartu duenean, olioa gehitzen jongo gara, eta listo. Ikutu eta kolore bereziak emateko. Ez da moztuko. Agian. Ez zaude... Ena ez. Zergatik moztu berko zen. Dena dakigu Richard Gere eta Julia Roberts diela, eta bertako honako abestiaren leloa eta doinua ere deno dakigu buruz, ezta? Pretty Woman. Hemen bez hartuko gendun gure ingleseko abestien tartean, ez? Bai, hori da. Bai, Bueno, hori, maitasun erromantikoak eta patriarkatuek bitun, mito guzti bertan biltzen diela aldarrikatu dezakegu hemendik, zeren eta gezur ugari edo guztik saltzen die bertan, ez? Alde batetik erdi mailako klase sozialen arteko olako klasismoa edo bizitzen den olako egoera bat ikusi daiteke bertan, eta bestetik nola ez, gizonezkoak emakumezkoa salbatzeula prostituziotik, ez? Hori azkenen, eta ez hori bakarrik, gero ere adibidez, pelikulako kartelerako Julia Robertsen irudia, ez da, bera, aurpegi bakarri da berea, gorputze ez da. Ez da photoshopa gaur egun iten den bezala ez da huinda, baina gorputze beste batena da, batzuen aburuz edo haien aburuz gorputz hobegoa zeuken batena, kasu hontan. Eta gero, adibidez, Julia Robertsek urte hartan Oskarretarako izendapen bat jasozun, baina hala ere pelikula honengatik $300,000 kobratu zituen, eta Richard Gerrek $500,000. Orduan horrere ikusten da... $300,000 Julia eta... Dolar, eta besteak $500,000. Gero azkenean bizitza bakoitza betokien jartzen dut, eta nik uste Julia Robertsek denborakin bestia baino diru ez da izan famatu dagoa? Netzako, bai. Ez, zuretzako izango da, baino ez. Eta tamalez 30 urte berandugo, hau handiken ematen da, bai zinema mundun, bai telebista mundun, eta bai, beste arlo askotan. Ja, nik esango nuke, ez? Azken pelikula askoz gehiago inditu, eta netzurtakit. Baina, azken finen hor... Eta holan, esan dezagun, fama handikoak, ez? Gehiago, ez? Juliak. Horrez nahi sartuko guain bertan, balantzan zein daun eta nun da hon, baina biak ere Richard Gere oso goraipatua izan da, gehiago esango nizuke honako urrezko ezkongabea bezala ere irudikatu izan du da urtet mordotan. Sudurzarrorrekin? Sudurzarrorrekin. Guapo asko gaina, aibala letxe. Eta Julia Robertsen gatik ere esatez zuen ahotzarrorrekin, guapa askoa ahotzarrorrekin. Ni ez izan nire guztu lan gehi, politxaskoa da, baina, nahi dut esan, bera baina,
Winona Ryder gehiago gustatzen zidan, hori txabazan. Bueno, hori gustun arabera da, Gustun zigor arabera, hori, bagoaz berriz ere hortara ez, gustuaren arabera batek santzu, no? Honen gorputze ez da, eta beste baten asartu zion. Lima zala, bota diogu. Lima zukue, orain, jengibre pixkat, hone pikante puntu bat emango dio gehiago, eta zapore noski. Eta, bi buelta eman ondoren, patxarra. Hoi bai dela nasketa, patxarra hemengoa eta jengibreangoa. Bai, mix bat indu. Hoi da. Eta honek pipi indu, Ni bai eskoa esan. Bai. Hor utzitu badazpa, bero hartu behar Bai. bale. Patxar pixat. Eta... Ez, bale, Iñaki, lasai. Traje inifugoa da jartzen ibili da. Utziko lurruntzen, eta listo. Honek, hemen likidoa lurruntzen zaigunean, atarako dugu, eta izango da, bao egia honekin bete, eta mahonesa pixka bat. Ai, eta errukula osto batzuk garritxon. Baina da, oskaion da. Eta sorpresa? Ningo dudu sorpresa. Zuri erakutziko izan horretzen. Pretty woman. Ba, atzak zikintzei baino nahu. Ezin izan dugu egin. Bueno, bai, egin dugu. Erakutzi ez zuei nola egiten den, denboreik ez digolako ematen. Baina, bueno, ekarriko du, errezeta hori teo. Datorren asterako mesez. Vale. Bueno, gure ogia, gure eskuzorroa, listo. Ingo diguna da oin, honi, mahonesa pixka bat, mahonesa beltz pixka bat. Bueno, ba hoi die txokolate eta kakahuete mokadutxoak. Oso erresa da, iten dana egin duguna da bakarri da txokolatea urtu koko olio pixkatekin. Horrelako madalena molde batzuk bete oinarria bakarrik, besterik ez. Gero, oskailuan sartu, utzi gogortzen, eta gogortu danean kakahuete krema pixkat eta kakahuete bat sartu dio barruan. Eta gero, txokolatea berriro gogortu danean gainetik bota, oskailura eta ja gogorra geratzen da. Okaulan, ez? Garra dau. Gustatu zizu? Bai, bihotzera zoazen lehinen, gazipuntu hori sartzen nahi da, eta kontrasta izugarria da. Ba, eta gaur egunez, txokolatea gaziakin da, gero eta gehiago ikusten da. Eta hemen dako zuen, gure bao hoia begia hundiarekin. Eta hau... Nork jango du? Agurtu zu, ni oin entretenitu eta gongo ez da. Osongi, bueno, eskerrik asko zuei lehenengo eta behin hemen egoteagatik gurekin, eskerrik asko zigor errezeta paregabe honengatik, eskerrik asko lantalde guztiari, asko matxez zaituztegu eta biarra.